Ongi etorriak denei, hasiera ematera goaz, gaurko ohiko Urnietako udaleko ohiko batzar honi hasiera emango digu, eta lehenik eta behin gai zerrendeko aurreneko puntua aurkezten da, hain zuzen ere 2016ko apirilaren 26ko eta maiatzaren 26ko aktak onartzea bidezkoa bada. Orduan, dokumentazio aldez aurretikan jaso duzue, eta ez dakit onartu horretikan zerbait esatekorik badaukagun. Orduan, akta berez ontzat ematen dugu, eta bigarren puntura pasatzen gara. Bigarren puntu hau izango litzateke Manuel Maioz zinegotziaren kargu hartzea. Orduan, azkeneko plenoan, hortxe, xori momentu baten, Manuel, xori hemen, bai, torri. Agur esan genion Miren Martenari, hemen deko gaine, zinegotziari, 9 urte udaran egon eta gero, gaurko aldiz ongi etorri ematea dagokigu Manuel Maioz zinegotzi berriari. Manuel izango da, gaurtikan aurrera Eusko Alderdi Jeltzaleak, Eusko Abertzalea taldeak izango duen 7. zinegotzia. Udaleko dinamika berri honetan, landagunearekin lotura duten gauza guztien ardura, hartzea izango du bere zereginetako bat Manuelek. Modu horretan, urrengo puntuan ikusiko den bezala, behenmendiko elkarteak ospatzen dituen bileretarako ere Urnietako udaleko ordezkari ere gaurtikan aurrera Manuel bere izendatuko dugu. Orduan, berriro diot, Manuel ongi etorri, baina kargu horretu horretikan karguari baietza eman behar diozu. Orduan, formalki galdera egin barran aurkitzen gea. Esita, lasai, ez da. Orduan, Manuel, zin egiten duzu edo hitzematen indarrean dagoen ordenamendu juridikoa beteko duzula? Bai. Vale, pues ya está, ya ofizialki kumplitu beharrekoa kumplitu da, jaso beharreko behinkapenak ere jaso ditugu eta jaso beharreko dokumentuak ere jaso ditugu, orduan ofizialki gaurtikan aurrera Manuel sartzen da udaleko 13. zinegotzi bezala. Ongi etorria, Manuel. Eta gozen aurrera. Hirugarren puntua, aipatu dut, informazio batzordeen osaera berria, gai hau aurretikan antolaketa batzorde batean pasa zen, hain zuzen ere zinegotzi aldaketa honetaz baliatu zere udalean dauduen organu edo batzarretan inguruko azterketa bat egin ostean, hainbat aldaketa edo plantatu dira edo plantatu ditugu. Kaso honetan, aldaketa nabarmen horiek batzorde bakoitzean titular moduan ageri zaizkigun zinegotzien izendapenetan gauzatu da. Eta aldaketa horiek proposatu edo egingo ditugu bi alderdiok, kasu honetan, bai Eusko Abertzaleak, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk ere bai. Eta horren inguruan aldaketa txiki bat dago eta nagureri emango diotitza berak aldaketa horren berri eman dezan. Bueno, maiatzin odairun ospatu zen antolaketa batzordien komenta osan, nola Manuel Maioz hartuko zen zinegotzi bezala eta orduen Alderdi Jeltzalearen aldetik ze aldaketa proposatzen ziren batzorde informatibotan, eta Bilduk komentasun aldaketa batzuk sartu nahi zitula, eta zarrera mantzien udaletxien, eta beraz, eraketa berrien testu bialdu zaizue deialdilekin batea, bakarrik esan, errore txiki bada hola, lurraldeko batzorde informatibun titular bezala azaltzen da Mikel Pagola eta ordezko bezala Maribel Bakero, eta alderantziz izango dela. Titularra izango dela Maribel eta ordezko bezala Mikel Pagola. Aldaketa txori. Bozkatu horretik ez dakit zerbait esatekorik izango zenuketen edo ez. Bozkatu egingo dugu beraz, informazio batzordeen osaera berriaren aldeko bozkak. Eta gaurko garrabatzen hasi garen aurreneko batzordenetan hankasartze batekin hasi gara, zeren zuzen ere aurreneko puntu bezala, aipatu barra naukan, mozioen barruan dagoen puntuetako bat, 9.4 puntua, planteatzen dudala, printzipioz, nolabait ere mai gainen ustea eta aurrera tratatzea 9.4. Alderdi sozialistak aurkeztutako mozio bada, bereikin hitz egin da, eta orduan planteamendua da mai gainean bertan usteko eta gaur ez dela tratatuko, aurrerago tratatuko dugula. 9.4. Berai sartutako mozio bat, baina da gure mozio bat egindako zuzenketa bat. Bai, horregatik ordu zuen zuzenketak aurrera jarritzen du. Bale. Bai, claro. Bai, 9.4 puntua bakarrikan, 9.3 zuenak aurrera jarritzen du. Ados? Eta rektifikazio hori barkatu egin eta gero,
laugarren puntura pasako ginateke kontu orokorra behin betiko onartzea. Gai hau ere jada antolakuntzako batzordean jorratu zen, landu zen, aztertu zen. Era berean baita ere sozietate publikotakoak ere pasadira bai kulturetan eta urnetarekin. Orduan, hemen aprobetxatuz daukagula urnetako beleko kontu hartzailea, talderen batek zerbait aurkeztekorik o aldetzekorik izango balu, momentu honi izan liteke. A ber, komentatu... Hau pasatu zen kontuen batzorde berezian, horren ondoren argitaratu da, zen Gipuzkoako aldizkari ofizialean, eta 15 eguneko argitaraperan ondoren ez da legiterik egon, ondorioz guain bozkatzera ekartzen da udal batzera. Urtean behin bakarrik egiten da kontuen batzorde berezia eta jaztuta geneuken egia da. Kontuen batzorde berezia izan da eta ez antolakuntza batzarrean. Bueno, Itziberrek egindako azalpen hori eta gero, galderarik ez espalima bozkatzera pasako ginateke. Beraz, 2015ko kontu orokorra behin betiko onarpenaren aldeko bozkak. Eskerrik asko, hau batez nolabait ere gaia onartutat ematen da. Eta pasako ginateke bosgarren puntura, bosgarren puntu honetan berraztertzeko errekurtsoari erantzutea eta kreditu aldatzeko 02/2016 zenbakidun espedientearen behin betiko onarpena planteatzen dira. Beraz, bi gauza daude, aurreko apirilaren bukaeran izandako plenoan harturiko erabaki baten aurrean udaletxean sarrera eman zitzaion berraztertze errekurtso baten erantzuna planteatzea eta ondoren erabaki horren, espediente horren behin betiko onarpena planteatzea. Orduan, hitza Maribel Bakero Ogasun Zinegotziari pasako diot, antolakota batzarreko buruari, gaiaren aurkezpen egin dezan. Bai, bueno, ni saiatuko naiz aldiketa laburrena izaten, aurreko batzordean, antolaketako batzordean errekurso, talde sozialistak sartutako errekursoari erantzun genion, diktaminatu genuen eta pleno honetan bozkatu beharra, legez horrela da, tramite administratiboa eta bozkatu beharra zegoen. Beraz, alderdi sozialistak bere elegitean esaten zuen zala dokumentazioa nahikoa, nola baite zeukatela dokumentazioari egun horretan emandako edo plenorako akordio horri buruz. Beraiek esaten dute akordioaren nulidadea bereik eskatzen dute, erderaz daukat presentutakoa, tanto porque no cumple la ley de bases de régimen local, porque no está la documentación íntegra de los asuntos incluidos en el orden del día que deba servir de base al debate y en su caso votación de... Barkatu, es que estoy hablando en castellano. De todas maneras, avisadme porque yo me embalo y ya sabéis, los que me traducen no esan dezala, sé yo me embalo y baño, bueno. Entonces, en ese artículo se dice que deberá figurar a disposición de los concejales desde el mismo día de la convocatoria. También, bueno, hace referencia tanto a la ley de bases de régimen local, también el reglamento orgánico municipal y todo el rato hace referencia a la base legal, hace referencia a la falta de documentación, ¿no? Que es en lo que basa la petición de suspensión de ejecución del acto impugnado. Batzordean gai hau eztabaidatu genuen, alderdi sozialistari gaia erretiratzea eskatu genien, ze txostenen arabera ikusten zen etzakala rekorridorik, oinarri legalik aurrera egiteko, batzorde horretarako beharrezko dokumentazioa entregatuta zegoen, bai aldez aurretik eta baita ere, naiz eta informatibo izan, kontuhartzailetzaren txostena emantzan egun horretarako, eta beraz guretzarako ez zeukan inolako kausik talde sozialistak eskatzen zuena. Bai, orduan, bozkatu egin behar dugu, tratminete administratibak horrela eskatzen duelako, diktaminean horrela ikusi genuen,
eta, bueno, nik uste informazio nahiko eman da zegoen tramite hortarako, eta baita ere bestelako batzordetan esan zen, aurreratu egintzen gainera ze proiektuetarako aurre ikusten zen nola baitxe diru hori destinatzea. Beraz, kutsako legala da egindakoa, eta planteatzen dugu berriro ere akordioa, diktaminatu gendun akordioa behin betikoz onartzea. Bai? Hau da, ez onartzea talde sozialistak eskatutako petizioa eta onartzea proposatutako kreditu aldaketa. Alderdiei aukera eman aurretikan nolabait bakoitzak bere iritzia eman aurretikan edo gustatuko litzaidake erantzun teknikoa landu duten arduradunei erantzun tekniko hori zertan oinarritu duten eta bideratzea edo markatzea eta adieraztea txostena nondik nora joan den edo egindako berraztertze errekurso hori da, bale? Beraz, Nagore? Laburpen txiki bat, hau batzorde informatibun deialdilekin pasa genuen bai kontu hartzaileek eta idazkariek egindako txostena. Eta, bueno, inpugnatzen da plenoko akordio horren oinarri bezala esan behar, ekintza administratibo bat, plenok hartutako eraki bat, bariozko danoz neurtzeko oinarrizko puntu dela, gai hori bozkatu aurretiken, da okile batzorde informatiboetan gai hori tratatu izana, eztabaidatu izana, eta zinegotzileek da okile informazio jasoan izatea. Esan behar, apirilaren eta 6ko osoko bilkuren bigarren puntu hau, apirilaren 4ko batzorde informatiboen landu zala, eztabaidatu eta gaina diktamina behintzen, eta gero ondorengo apirilaren 18ko batzorde informatiboen akta hori baita onartu izan zala. Zinegotzi guztiek kreditu aldaketari buruzko informazio jaso zebela, diru sarrerak ere bai, ze partida sortu ziren, zenbateko partidak ziren, eta baitera saldu zitzaien tramite horren onarpeneako ze prozedura jarraitu beharko zen. Beraz, esan zen, ekintza hau botatzi eta onarpena legezarretako prozedura idoitzen zaiola, aplikagarri zaion tokiko araudilei egokitze zaiolako, baldintza hok ematen delako. Alde batetik kreditu aldaketari buruzko informazio eman zen informazio batzordean, bertan eragindako partidei buruzko informazio ere zabaldu zen, baita kontu hartzaileen txostena ere, eta antolakuntza batzordeen diktamina behintzen. Ondoren osoko bilkura honetan bozkatzeko. Besta osoko tekniko ere. Eskerrik asko Nagore, eta guain behin jasotako berraztertzeko errekurso hori platezen zaion erantzuna zein dena azaldu ondoren, eta erantzun hori zertan teknikoki oinarritu den edo nolabait ere azaldu ondoren, bozka horretikan aukera izango dugu alderdi bakoitza daukan bere posizionamendua emateko, eta horreneko hitz egiten, Consuelo, zu izango zara. Bueno, yo sobre este tema voy a decir solo un par de cosas. Que bueno, en este momento ya suponemos que toda la corporación está informada sobre el recurso de reposición que metimos y simplemente voy a decir que nos ratificamos en todo lo manifestado en ese recurso y que si lo que se va a votar aquí es la desestimación, pues que nosotros vamos a votar en contra. No voy a decir nada más sobre este tema. Eskerrik asko Consuelo, ez dakit baitziar. Bueno, guk aurreko batzordean agertu bezala, espediente honen onarpenaren alde bozkatu genuen, eta bueno, guk kontenidora mugatzen gea, aurrekontuak aurkeztu zenituztenean kontra bozkatzearen arrazoietako bat izan zen mugikortasunera eta udaletxearen jabegoan zeuden etxebizitza sozialak berritzeko diru bat bideratzearen ez zegoela aurrekontu horietan kontenplatuta, eta beraz oain proposamen hau hori izan da, mugikortasunera eta etxebizitza sozialetarako bideratzea, guztiz ados gaudela eta pozten gehala proposamen hau eukitzeaz. Eskerrik asko Itziar eta Maribel. Nik labur, nik uste talde sozialistak hemen gaizku lertu bat izan duela, proposamen honetan, nahastu egin dituela BIP espediente, alde batetik espediente bat izango litzateke kreditu aldaketa
bermatzen duena, eta kreditu aldaketa bermatzeko edo posibilitatzeko espedientea alkatearen proposamenarekin nahikoa zala, hori deialdiarekin juntzala, eta gainera aparteko informazio ere eman zala kontuhartzailearen espedientearekin. Nik uste naztu duituela proiektuak, obra horietarako bideratu behar ziren proiektuak bestelako espediente batekin, eta hori da bigarren parte batean tratatuko dana. Espero dugu horrelakoetan, gaizki ulertu hauek berriro ez gertatzea, ze ustet gure intentzioa ez dala izan inundik inora gaizki ulerturik egotea, ez gurea, eta ulertzen dut ere teknikoen lana bide horretan ikundala, ez? Manola Baitxe talde politiko guztiek behar zuten informazio guztira izatea. Eta nik ejemplo bat jartzearen inguruan, horrelako kreditu aldaketak askotan tratatu izan dira eta jundira espedientean gaur juten diran bezalaxe, orain arte jundiran bezalaxe, eta hor ditugu azkenekoak hitzarmeni buruz eta partidak ampliatu direnean. Ematen den informazioa da alkatearen proposamena, hori da ematen dana, eta eman dana beti ni uste naztu egin direla bi gauzak, eta espero ezagun bestelakoetan horrelakorik ez gertatzea. Ez dakit bigarrengo txanda bat beharrezkoa izango dan. Orduan, puntu bakarra izanikan, bi bozketa egingo ditugu. Bai, hori da, barkatu, diktaminatuta gaia bakarrik elkarrik dago. Orduan, bosgarren puntu honetan, lehen aipatutako bi proposamen horiek elkarrekin bozkatuko ditugu. Batetikan, berraztertzea errekurtsoari erantzuna ematea, eta erantzuna da, azkenean 02/2016 zenbaki duen espedientearen behin betiko onarpena plazaratzea eta bozkatzea. Orduan, biak bat datoz eta hori izango da bozkatzera pasako garena. Beraz, esan bezala 02/2016 zenbaki duen espedientearen behin betiko onarpenaren aldeko bozkak, ezezkoak. Bosgarren gai hau onartutzat emango genuke, eta pasako gineke 6. puntura, eta hau da musika eskolako tasak aldatzea. Ez musika eskolako tasa osoa, baizik eta konzeptu edo tasa berri bat ezartzein zuzen ere. Musika eskolako tasak aldatzeko proposamena landua da, maiatzaren 23ko antolakuntza batzarrean aurkeztu zen gaia, bertan proposamen konkretu bat egin zen, eta horren arabera mintzaira musikala bakarrik, inolako instrumentuei loturarik izan gabe, ikasteko aukera baliatu nahi zuten ikaslei, aplikatu beharreko tasen inguruko gehikuntza bat suposatuko luke musika eskoleko tasa orokorren barruan sartuko litzatekeena. Horren barruan, guztio dakigun bezala, musika eskolako tasak ezartzeko garaian, 3 tasa desberdina dauzkagu, 18 urtetik berakoak izan, urnietarrak izan, edota kanpotarrak izan. Orduan gaur bozkatzera pasa behar duguna edo tasa aldaketa horretan, 18 urtez berakoek mintzaira musikala ikastu urte batean ikasine izango balute 186 euroko kostea ordaindu beharko lukete, herritarrak izango balira 18tik gorako urnietarrak 232, eta kanpotarrak izango balira 325. Eta hori izango litzateke bozkatzera pasako nahiko gunukena, aldez aurretik norbaitek gehitzeko edo izango ez balu. Bai, Consuelo? Sí, quería comentar un detalle. Sí vamos a votar a favor de estas tasas, pero lo que sí quisiera recordar a este pleno es que en la anterior legislatura se adquirió el compromiso de hacer un estudio de viabilidad de la Escuela de Música, y lo que estamos comprobando es que van pasando los cursos y esto no se ha llevado a cabo. Entonces sí quisiéramos pedir aquí que se retome aquel compromiso que ya se habló de él en la legislatura anterior, y se estudie la viabilidad de la Escuela de Música. Pero hoy sí vamos a votar a favor de estas tasas. Hain zuzen erori lanketa hori derrigorrez egitea tokatuko zaigu, ez guri bakarrikan, baizik eta udaletxe guztioi, zen orain dela gutxi Eusko Legebiltzarrean onartutako udal legea.
bere izen nomenklatura berri horrekin, udal lege horretan aipatzen dira argi eta garbi zein diren udal eskuduntzak, udal kompetentziak eta udalak ematen dituen zerbitzu horiek emateko edo eman beharreko baliabide ekonomikoak. Eta udaletxeok eta Eusko Jaurlaritzaren artean daukagun harremanik handienetakoa musika eskolen kontuetakoa da, eta hor bai badakit lanketa bat ez Urnietaren kasuan, baizik eta orokorki egiteko asmoa dagola ikusteko ea hasiera-hasieratik ezarrita zegoen printzipio orokor horiek, hau da, musik eskolak 3 hanketan oinarritu beharko liratekela, bai Eusko Jaurlaritzak emandako diru laguntzak, bai Urnietako udalak ematen duen diru laguntza, eta baita ere musika eskolako ikasleek egin beharreko kuten aportazioen gandikan, 3 horien arteko oreka bilatzeko lanketa bat egin beharreko kontua dela. Orduan, nik uste momentu hori izango dela, aprobetxatu beharko duguna guztiok, horren inguruko bai biabilidade eta bai inkluso udalak zarri beharko dituz diru laguntzak, ikasleek ordaindu beharko dituzketenak, musika eskolan 6 instrumentu eman beharko lirateken, guzti horretaz hitz egiteko aukera emango da. Bai, horrekin ados gaude. Ez dakit bestelakorik badagon, orduan bozkatu egingo dugu. Beraz, aipatutako musika eskolako tasa horiek aldatzearen aldeko bozkak. Bale, 7. puntua, kontu hartzailetza txostenaren berri ematea. Eta nik uste txostenaren berri ematea baino gehiago, Aitziber hemen dagoenez, berak emango digula, barkatu kontu hartzailea hemen dagoenez, berak emango digu gai honen berri. Bueno, antolakuntzako batzordean azaldu gendun, kredito aldaketa proposamena pasatu zen, erreformak ikastetxe zentruetan inbardian erreformak eta hitzarmen batzun inguruan. Oie, finantzatzeko kreditu aldaketa pasatu zen. Kreditu aldaketa horren ondorioz, bueno, dakizuten bezala, beti dakau errebisatu barra, aurrekontu egonkortasun eta finantza iraunkortasuna betetzen duen edo ez kreditu aldaketa horrek. 3 araua dazkabidatu barra, aurrekontuen egonkortasuna, zor publikoa eta gastuaren araua. Kasu honetan, diruzaintza gerakinean bitartez finantzatzen dugun kreditu aldaketa dalako, aurrekontu egonkortasunan defizit egoera baten egongo gineke, eta gastuaren arauara ez dago betetzen, zetako helburua da 1,8koa, eta momentu honetan ja gaude 1,11,25. 2015ko gastuarekin alderatuta. Baina, hala ere, aipatu behar da, naizta 2 arau horiek ez dian betetzen dola diruzaintzaren gerakinaren erabilaren ondorioz dianez, ez duela inundikan nino arriskuan jartzen aurrekontaren iraunkortasuna. Eta orduan ekartzen dena da txosten hau, udalbatzari informatzeko, besterik gabe ez dago bozkatu behar da, eta informatzen da. Eta hori ingo dugu, kreditu aldaketa gertatzen dienean, eta 3 araua konprobatzen ditugun bakoitzean. Eskerrik asko Itzi. Ez dakit, bai. Tengo una duda. ¿Por qué, me podrías decir, no te he entendido bien, por qué se trae esto al pleno? Esta información. Bai, arauak esaten dizuna da, informatu inbar dezula. Egoera horren berri informatu inbar dezula. Zuk kreditu aldaketa bat egiten dezun bakoitzean, dakazu ikusi barra aurrekontu egonkortasuna eta finantza iraunkortasunako legeak betetzen dian edo ez. Orduan 3 puntu daude. Esan detena, aurrekontu egonkortasuna, hoi da, udala defizita dakan edo ez dakan defizita, gero zor publikoa, hor daka muga bat, izan behar da, dirusarua arrunten 180 baino gehiagoa ez izatea zor bizia, eta gero beste izango litzeke gastuaren araua. Dala, 2015ekin alderatuta, 1,1 baino, 0,8 baino gehiago ez izatea. Baina gero, naiz eta gure kasuan 3. puntua eta aurrekontu egonkortasuna eta gastuaren araua ez dian betetzen, arau horrek beak albideratzen dizu baitare, baldin bada diruzaintzak erakin baten ondorioz, ez betetzeoi gertatzen baldin bada diruzaintzak erakinaren ondorioz, eta gainea aurrezki positibo baldin badakazu, eta diruzaintza gerakina positiboa izan baldin bada aurreko urtekoa, plenoa informatzarekin nahikoa dela eta ez dela beharrezkoa plan ekonomiko-finantziero bat. Beste baldintzoik ez balie beteko, horre suposatuko luke udala egoera egonkor baten ez litzekeongo eta plan ekonomiko-finantziero bat izan beharko gendukela. Baina ez da gure egoera. Baina hoi bai, inbardakaguna da, legeak esaten digunez, informatu eta udalbatzari esan. Ez da ondo esplikatu deten, Entendido. Gracias. Ya que has venido muy bien. Eskerrik asko Itzi.
Ez dakit beste galderarik edo badagon. Hau, kreditu txertaketa ematen den bakoitzean ekartzen da plenora, eta gaur baliatu gea itzi berremen dagoela azalpenak eskatzeko. Osea, bueno, pasako gara 8. puntura, ZAS, zurrumurren aurkako sarea, xenofobiaren prebentzio lanetan gizarte sensibilizazioa lantzeko estrategia bezala definitu genezake, erakunde publiko, gizarte elkarteek eta norbanakoek konpartitzen dutena. Mugimendua Barcelona sortu zen orain dela 6 urte, eta hortik aurrera bere kide kopuru handitzen joan da. La Red Vasca Antirrumores surge como una estrategia de sensibilización social para la prevención de la xenofobia. Esta red tiene una serie de objetivos como la consolidación y fortalecimiento de un espacio colaborativo para generar sinergias en materia de prevención de la xenofobia y el racismo, o la construcción de una identidad común denominadora de las diversas estrategias antirrumores de Euskadi. Son muchos los ayuntamientos, entidades sociales, asociaciones, etcétera, que conforman oficialmente esta red, y a ella se le quiere unir al Ayuntamiento de Urnieta. Orduan, Urnietako udalak onartzeko orkesten duen proposamenak honako 3 puntuak edo izango lituzke. Lehena, zurrumurruen aurkako sareak ezarritako oinarriekin bat egiten dugula adieraztea. Bigarrena, Urnietako udala zurrumurruen aurkako sareko kide izateko eskaera bideratzea. Eta hirugarrena izango litzateke erabaki honen berri, zurrumurruen aurkako sarea osatzen duten kide guztiei bidaltzea. Orduan, hau izango litzateke planteamendua, eta bozkatu aurretikan norbaitek edo bakoitzaren iritziak emateko aukera. Bai, Consuelo? Sí, que estamos de acuerdo en la argumentación que has dado, y lo que sí nos gustaría saber si ya se está pensando con respecto a este tema en alguna actividad sobre esto que vamos a aprobar aquí, porque si lo aprobamos en pleno y luego se quedan estas 4 paredes no va a servir para nada. Entonces, me gustaría saber si ya se está pensando en algo. Ez, momentuz ekintza konkretu batez egin behar dana dela onartzen dugun hori guztia jarri elkarte honekin harremanetan, eta elkarte honek jadanikan bai dauzkala dinamikak urtean zehar ematen direnak, eta elkarte horrek dauzkan dinamiketara moldatu beharko ginateke. Ez dut uste zer berezi berririk egin behar dugunik, baizik eta beste lekuetan egiten diren ekintzak hemen garatzea. Ondongo litzateke, datozen batzorde informatibo batetarako, jadanikan aurre kontaktu hori egin izatea, eta bertatikan ze fetxetan, ze datetan, ze gauza egiten diren, alizanezkeo zerrenda bat ekartzea. Baina hori izango litzateke ja behin, sarean bertan sartzen garenean, eta sarean sartu eta gero, beraiek nola baitere ematen digutenean, egiten dituzten ekintzen berri. Hori da planteamendua. Bueno, guk esan gu ere ados gaudela sare hontan parte hartzeakin, bat tamalez oraindik ere xenofobiaren aurrean prebentzio lanak beharrezkoak dialako, eta beraz, baiezkoa bozkatuko dugula. Vale, ya está. Oso ondo orduan, bozkatzera pasako ginateke, eta zurrumurruen aurkako sarean sartzeko edo kidizateko eskaera izango da bozkatuko duguna. Beraz, proposamen honen aldeko bozkak? Vale, oso ondo. Eta pasatzen gara 9. puntura, mozioetara, eta horretarako 9.1 puntuan udal talde sozialistak aurkeztutako mozioa estatuburuek eta Europar Batasuneko gobernuak izenpetutako aurrekordiari buruz. Eta gaia defenditzeko eta azaltzeko Consuelo ematen diotitza. Bueno, lo que voy a hacer primero es leer la moción. Una moción urgente que presentó el Grupo Municipal Socialista al Pleno Ordinario del Ayuntamiento de Urnieta del 15 de marzo de 2016. Que dice lo siguiente. El Grupo Municipal Socialista en el Ayuntamiento de Urnieta, al amparo de lo dispuesto en la legislación vigente, presenta al Pleno Ordinario de hoy la siguiente moción urgente en relación al preacuerdo suscrito por los jefes de Estado y el Gobierno de la Unión Europea con Turquía. El pasado martes 8 de marzo, las y los jefes de Estado del Gobierno de la Unión Europea alcanzaron un principio de acuerdo para poner en marcha un programa para deportar a Turquía a todos los migrantes, incluidas las personas demandantes de asilo sirios y de cualquier otra nacionalidad.
que lleguen a la Unión Europea a través de este país, a cambio de que los Estados de la Unión reubiquen a un número equivalente de personas refugiadas sirias asentadas ya en Turquía, y de otras medidas económicas y políticas a favor del Estado turco. Los y las socialistas vascos consideramos que, de confirmarse dicho pacto, la Unión Europea no estaría respetando los convenios internacionales sobre derecho internacional de asilo y que estaríamos asistiendo además al proceso de deconstrucción de la Unión Europea. Los y las socialistas vascos no reconocemos esta Europa y creemos que no se puede hacer un acuerdo de intereses con Turquía, utilizando los derechos de las personas refugiadas y migrantes como moneda de cambio, porque lo consideramos inadmisible. Desde el Partido Socialista consideramos que las y los jefes de Estado y de Gobierno de la Unión Europea, ante la crisis más grave que se vive desde la Segunda Guerra Mundial, han firmado un preacuerdo inmoral y de dudosa legalidad, que, de confirmarse los términos a los que hemos tenido acceso a través de las informaciones recogidas por los medios de comunicación, contraviene claramente el derecho de asilo y múltiples convenios internacionales sobre derechos humanos. El Partido Socialista muestra su adhesión a las peticiones de organizaciones no gubernamentales, Alto Comisionado de la ONU para las Personas Refugiadas y activistas pro derechos humanos en la denuncia, rechazo y exigencia de retirada del preacuerdo de Unión Europea y Turquía para devoluciones masivas, así como la exigencia de abordar con urgencia la crisis de las personas refugiadas defendiendo los derechos humanos, creando pasillos humanitarios, acogiéndoles con respeto y con solidaridad, y posibilitándoles el asilo entre los miembros de la Unión Europea. Es por todo lo anterior que el Grupo Municipal Socialista de este Ayuntamiento presenta la siguiente moción para su debate y aprobación en Pleno. Primero, el Pleno Municipal muestra su rechazo al acuerdo alcanzado entre los jefes de Estado y de Gobierno de la Unión Europea con Turquía, que contempla la devolución a Turquía de todos los migrantes, incluidas las personas demandantes de asilo sirios y de cualquier otra nacionalidad que lleguen a la Unión Europea. El Pleno Municipal exige a la Unión Europea y a los Estados miembros a dar una respuesta humanitaria urgente ante la grave situación que viven las personas refugiadas, respetuosa con el derecho internacional de asilo y los derechos humanos. En este sentido, insta al Gobierno de la Unión Europea y a los Estados miembros a la retirada de cualquier acuerdo, pacto, convenio o propuesta de acción que no respete el derecho internacional de asilo o convenios internacionales sobre derechos humanos firmados por la Unión Europea. El Pleno Municipal se suma al manifiesto Pasaje Seguro, suscrito por multitud de organizaciones sociales, sindicatos y partidos políticos de toda Europa, y en este sentido insta a la Unión Europea y a sus Estados miembros a que ordenen la creación de pasillos humanitarios y que posibiliten, desde el respeto, el asilo de estas personas entre los 28 Estados miembros de la Unión Europea. Aunque sí que es verdad que no es que me haya equivocado de fecha, porque esto se metió como moción urgente para el pleno del día 15 de marzo. ¿Y cómo ha sido posible que entre unas cosas y otras no hayamos sido capaces de, en el pleno de ese día, poder tratar este tema? Yo creo que no sé, Miquel, no encauzaste, desde nuestra opinión, pensamos que no encauzaste bien el tema, que esto se tenía que haber tratado urgentemente, porque esto no era un tema que se pudiera dejar para otro día. Nos liamos ahí con declaraciones institucionales entre unos y otros y al final, como se suele decir, la casa sin barrer. Y estas cosas no pueden volver a ocurrir. Porque esto pasa en un pueblo de 6.000 habitantes. ¿Y entonces qué podemos pensar?
¿Qué pasa en otras instituciones? Que van las cosas tan lentas porque unos por otros y al final los refugiados están ahí, pasándolo mal. Entonces creemos que ante esta situación teníamos que haber hecho las cosas de otra forma. Tratarlo, como lo decía, urgentemente. Es lo que quería decir. Vale, horri erantzuna gero emango zaio, Itziar, Mikel ez dakit zerbait esatekorik daukagu, bai? Bueno, lehenengo eta behin guk horrekin da proposamenarekin ados gaude, baina horrekin bakarrik ez. Eta emago ditu gure arrazoia gutxienez. Momentu honetan, Europako ateetan dauzkagu 165.000 gutxi gora bera, errefuxiatu, gutxi gora bera. 10.000 gora bera, eta persona eta zizkentan egia, baina horrela kontatzen dituko, terrazirako. Jordania 1.000 milioi erdi errefuxiatu daude, eta Sirian barruan 5 milioi desplazatu. Beraz, egoera horren aurrean aurkitzen gera. Europak egiten du akordio hori, talde sozialdemokrataren oniritziarekin. Beraz, nik ez duten ulertzen joko hau, gobernun daudenean firmatu egiten du, alderdi sozialdemokratak, Europako alderdi sozialdemokratak gobernuan daudetenean firmatu egiten du, eta oposizioan dagoenean ezezkoa ematen dio. Nik guk joko bikoitzau ez dugu ulertzen. Ez dugu ulertzen esan dugun arrazoien gatik. Hemen kuestio ez da Turkiako akordio bakarrik. Baizik, Europa ze joku egiten nahi dan, errefuxiatu egin, hori da hemen planteatzen duguna. Eta egiten nahi dana da, alde batetikan, instituzioetatikan, retxatzo bat sortzen dugu, eta gainez, gizarteko hainbat eragilek hori erabiltzen ari dute politikoki beren objektibo politikoen atzetikan. Eta horri auspo ematen diogu baita ere Europako Parlamentuekin horrelako pakto bat firmatzearekin. Turkia ez da demokrazia dudosokoa, ez demokraziarik ezaren ziurtasuna da Turkia. Eta ikusi besteik ez dago, Turkia nola konportatzen den esate bateko Kurdistanekin, edo Israeldarrak nola portatzen diren Palestinoekin, edo beste hainbat adierazpen egin daizke gai honekin. Beraz, Turkia zertarok erabiltzen du Europak. Turkiak erabiltzen du azkenean, bere muga Greziatikan Turkiara ematen du, Turkiari diru ematen zaio oztopo lan egiteko, ez inongo arazoa konpontzeko. Baizik, oztopo lan hori egiteko ordaindu egiten zaio. Hau da, manporrero soldata bat ematen zaio, justu, bidean gelditu arazteko. Horregatikan, guk akordionen kontra proposatzen dezuenarekin, gu ados gaude, baina horrekin bakarrik ez, zeratikan responsabiliak asumitxo behar dira, atzeko beste eraginkatuzun horrekin. Hau da, ze politika egiten du Europan, eta Europa sartzen dituenean, parlamentuan bertan ere, egiten diren proposamenekin talde diferenteak, errefuxiatuen arazo honen aurrean. Eta hori kontemplatzen ez bitartean, guk igualtzaio gaur Turkiarekin, bihar Greziarekin, urrena Siriarekin, da urrena oztopoa jartzen den tokiarekin, egiten den firmarekin, gu ez gaude ados. Eta besteik ez dago ikestero, ze politika zikatero egiten nahi den Europako hainbat estadu gai honekin. Eta gainez, auspoa ematen nahi zaio, beste, lehen esan duten bezala, Europako hainbat indar politikori, eskubi muturreko hainbat indarri, auspo ematen nahi zaio, azkenean, beraiek proposatzen dute politikari, ameto egiten nahi zaiolako, hori da kuestioa. Horregatikan, guk, ados honegatikan, kontenido guziarekin, beste hautana falta da. Eta hau kontemplatu gabe, guk ez dio botorik emango zatikan, uste dut, arpegi zuriketa da dela, egiten ari dana, hori da kuestioa. Eta guk horri botorik ez dio emango, arrazoi horregatikan. Eskerrik asko arrazoinamenduarekin, Mikel, Eusko Abertzaleak taldeen izenean, Maribel, mesedez. Bai, ni saiatuko naiz labur eta gehien bat mozioi bainoz, mozioarekin bat egingo dugu, bai talde sozialistak aurkeztu duenarekin, eta bide batez ere bat egingo dugu Euskal Herria Bilduk aurkezten duenarekin. Biak nik ustet komplementariak direla eta osagarriak, eta duela bilabete talde sozialistak aurkeztu zuenean bere mozio, urgentziazko mozioa, saiatu
saiatu egin ginean deklarazio instituzional batean dena biltzen, ze ikusten gendun gaia importantea zala, eta bueno, garrantzia hemen genion akordioari izan posible eta malez posible izan, baina nik uste ardura bati aurpegiratu berrian bakarrik, baina uste ardurak denok hartu behar ditugula, errexena izaten da beti, palkateari ardura bideratzea ez, baina nik uste denen ardura izan zala akordio batera iritsiz izena. Eta horregatik, horren kontan, 2 mozioak datoz berriro plenora, akordio hori hartzeko. Gu biaretan jasotzen denarekin ados gaude, ulertzen dugu deklarazio instituzional batean dena barneratu genezakela, etzan posible izan, eta bueno, horrela ikusi dugu, ez diogu betorik jarriko ez bata, ez beste ize, biek planteatzen zutenarekin hasieratik, adostasun usten nahikoa zegoelako. Beraz, gure aldeko boto izango da, eta Euskal Herria Bilduk aurkezten duenari, aldeko boto emango diogu. Consuelo, Mikel, beste bigarrengo txanda bat. Mikel, zerbait gehiago aipatzekorik? Nik bakarrikan aipatuko dut, jake nire referentzi zuzena egindan kasunetan. Bere garaian etorri guztia, zalantzak egon du ziren, gure horreneko alegin izan zalako alderdi guztiak elkarrekin adostasun batera iristea, eta horretik lanketa baterako denbora hartu genuen. Martxoko momentu hartan, aukera guztiak zeuden, eta gertatu ziteken, mozioa bertan bere gelditzea. Guk izan ezkeo, eta nik bintzat ez honekin bezik eta bai hemendikan aurrera etorriko diren guztiekin, gure saiek ere ez da izango mozio bat aurkeztu da, eta lanketa eman behar izan zaion lanketa eman gabe, jadanikan eramaten eta aurreneko plenoa dagokion momentuan, eta bakoitzak ja bere posizionamendua. Aldez aurretik lanketa egiteko aukera balima dago, eta korriotera iristeko aukera balima dago, mitzanik bai martxoan emandako horrekin, eta hemendikan aurrerako bidearekin berdin jokatzeko asmoa daukatela adierazten dut publikoki. Ezadostasun edo komplementaritate horren lekuko da 9 puntuan eta 9 puntuaren inguruan, Turkiaren inguruko kasuan bata Europar Batasunak erabaki hartu horretik, beste gehiago erabaki hartu ostean, baina planteamendu eta proposamen desberdinak aurkezten direla. Proposamen horretan aurkezutako gauza, esan du Maribelek arki asko, bai batari eta bai besteri baiezko botatuko zaio. Baina printzipioz, bere garaian aukera egon zitekeen akordio batera iristeko, etzen gaitasunik izan, eta akordio hori bilatzi berean hori guztian bat ere sartu zen. Gero ondorioz sartu da EH Bilduk egindako proposamena, eta lehengo nire proposatu zen, elkarrekin bi izan ordez bat izan ote ziteken, osatu ote ziteken, ezezkoa jaso genuen, eta printzipioz jadanikan bai, bakoitzak bere espazioa eta bere bozkea espazio izango du. Baina gure aldetik emintzat aurreneko saiak ere izango da, hitz egin da saietu elkarrekin gauzak adosten. Hori bintzat garbi izango da, posizionamendua ez honekin, baizik eta honekin, eta aurrerako etorriko diren guztiekin. Eta bigarrengo gauzarik ez palima dago, bozkatu egingo dugu orduan, 9 puntu bat mozioa, esan bezala, udaltalde sozialistak aurkezutako mozioa, estatu buruek eta Europar Batasunako gobernuak izenbetutako aurreko ardioen ingurukoa, ondorioz, aldeko bozkak, ezezkoak, eta 9.2 pixkat hitz egin dugu, baina jadanikan EH Bilduk aurkezutako mozioa errefuxiatuei eta asilo eskatzailei buruz, eta hitza ez dakit Mikel editziar, Mikel? Bakarrik azkeneko ebazpen eskaera ingo dugu, argumentazioan ikuste egina dagoela, beraz irakurriko dut guk udalbatza honi eskatzen diguna. Horregatik, udal honek honako hau erabaki du. Asilo eskatzaileak ez itzultzeko eta ez kanporatzeko exigitzen du. Eta Europar Batasunaren eta Turkiaren akordioa indargabetzeko eskatzen du. Nazioartean, asilo alorrean indarrean dagoen legeliaren aurka doalako. Europar Batasunari eta Estatu Espainolari estatu kideetan harrera prozesua azkartzeko erreklamatzen die. Asilo eskatzaileak hartzeko ezarritako kupoen arabera eta Europar Batasunak eta Estatu kideak persona horiek birkokatzeko eta ardura atzeratzen ari dela salatzen du.
Udalerri honek dagozkion errefuxiatu eta asilo eskatzaileak lehenbailen hartzeko prest dagoela adierazten du eta erakunde arteko akordio bat egiteko deia egiten du. Persona horien eskura bizi baldintza duinak bermatzeko behar diren bitartekoak jarriko dituen akordioa. Gero, maiatzaren 9 Europako egunak, momentu honetan, ja fetxa horrekin, kanpoa gelditzen da, baina eskaera horiek eskatzen ditugu udal batzorde honek onartzeko. Vale, eskerrik asko, Mikel. Consuelo, Iván. No vamos a comentar, simplemente que vamos a votar a favor de la moción vuestra. Bai, Maribel, Baina gauzatxo bat, bozeramaileen batzordean eskatu zen 3. puntua birmoldatzea eta 4. birmoldatzea eta nik ez dakit irakurketa egin dezuena jatorrizkoa egin dezu eta bai, orduan ez dakit mantentzen dezuten edo orduan batez ere maiatzaren 9 aldatzen zen beste bat erakundeia ditzen bateko eta beste egokitzen zen gure egoerara. Egokipena zen, ese ayuntamiento expresa a la mesa interinstitucional que está trabajando la llegada de refugiados, su disponibilidad y compromiso de colaboración absoluta en la acogida de refugiados. Hoi zan, zuzenketa egiten zen, ados da. Ados. Eta 4. puntua zen, maiatzaren 9 puntua gila pasata dut orduan zen, erabaki hau jakinaraztea beste instituzio. Hoi da, gainotzeko erakundei, Europar Batasunari, Estatu Espainiarrari eta hoiei guztiei bideratzea erabakia. Vale, hori, vale. Orduan, zuzenketa horiek eginda. Bueno, lehen oipatu dugu, baino printzipioz, proposamenaren alde gaude baita ere, eta hori mitzaku gu alde izango, alde bozkatuko dugu. Orduan, ez dakit bigarrengo itzulirik badagon ez dagon, ez da, orduan bozkatu ingo dugu, beraz, 9.2 Euskal Herria Bilduk aurkeztutako mozio errefuxiatu eta asilo eskatzailei buruz, aldeko bozkak, berriz ere hitza ere Euskal Herria Bildu talderi emango diot, berak aurkeztutako mozioa baita, diru sarrerak bermatzeko errentaren ingurukoa. Bueno, gai honekin ere mozioan jasotzen deuna irakurrikoet. 2011ko bukaeran, Eusko Jaurlaritzak gure gizarte zerbitzuen prestaziorik garrantzitsuenetako bat den diru sarrerak bermatzeko errenta, DB edo RGI erderaz, kobratu ahal izateko eskatzen den erroldatze denbora igotzea erabaki zuen. Zehazki urtebete eskatzetik 3 urte eskatzera pasatu zen. Horrek ekarri zuen automatikoki pertsona asko gure babes sistematik kanpo geratu zirela. Murrizketa sozial horri aurre egiteko Gipuzkoako Foru Aldundiak 2012ko uztailean diru sarrerak bermatzeko laguntza, DBLA edo AGIA erderaz, sortu zuen, non prestazioa jasotzeko eskatzen den erroldatze denbora urtebetekoa den. Hain zuzen ere, Patxi Lopezen gobernuak murrizketa egin aurretik DB hori kobratzeko urteetan eskatu izan den erroldatze denbora. Beste modu batean esateko, DBE urteetan izan duen erroldatze denborara itzuliko balitz, DBLA berez desagertu egingo litzateke. Lehen zeukan estaldura soziala berreskuratuko lukeelako, murrizketa murriztuko litzateke. DBL izeneko prestazioak izaera unibertsala dauka, hau da, baldintzak betetzen dituzten pertsona guztiei zuzenduta dago, berdin da nongoak diren, DB-erekin beti gertatu izan den bezalaxe. Gogoratu behar da DBLA Gipuzkoan bizi diren 1.422 familia unitatek jasotzen dutela, eta familia horietan 700 ume daudela, legez babestu beharrekoak. Foru gobernu berriak hasieratik jarri nahi izan du zalantzan DBLA, eta horretarako argudio xenofoboak erabili izan ditu. Erakartze efektoa, efekto llamada delakoa, aipatuaz. Badakienean onuradun kopurua egonkortu egin dela. Foru Aldundia Marotoren bidetik abiatu da murrizketa sozialak egiten jarraitzeko eta bere jarduera justifikatzeko. Hori dela eta guk udalbatza hori egiten genion eskaera edo, Urnietako udalak honako mozio hau onartzea zen. Urnietako udalak bere babesa adierazten die gizarte zerbitzuen erabiltzaile guztiei, inolako salbuespenik gabe. Eta gogoratu nahi du ongizate soziala herritar eskubidea dela. Halaber, bere aitortza adierazi nahi die gizarte zerbitzuen langile guztiei, beraie baitira eskubide horren bermea.
Urnietako udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen die diru sarrerak bermatzeko laguntza DBL edo AGIA, izeneko prestazioa erasotzen jarraitzeari utzi eta bereziki hori justifikatzeko argudio xenofoboak bere hitzetatik desagertarazteko. Urnietako udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dio DBL izeneko prestazioa bertan behera uzteko duen asmoari uko egin diezaiola. Urnietako udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dio planteatu diezaiola Eusko Jaurlaritzari diru sarrerak bermatzeko errenta jaso ahal izateko eskatzen den erroldatze denbora 3 urtetik urtebetera pasa dezala, hain zuzen ere lehen zegoen bezala. Eta Urnietako udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio mozio honen azken puntuan jasotakoa lehenbailen burutzea. Eskerrik asko Itziar, Consuelo, bai, zure deitza. Para el PSE, la igualdad es un principio básico e irrenunciable en el disfrute de los derechos sociales que conforman en Euskadi la educación, la sanidad, los servicios sociales y el sistema de garantía de ingresos. El PSE defiende una renta de garantía de ingresos contemplada como derecho subjetivo para toda la ciudadanía y no como ayudas o prestaciones basadas en la disponibilidad presupuestaria y que existan solo en un territorio, contribuyendo a hacer a las personas sujetos de derechos diferentes por el hecho de vivir en un sitio o en otro. No somos partidarios de modelos que desarrollen prestaciones, ayudas y subvenciones distintas en cada territorio, más desde la aprobación de las leyes de servicios sociales y de renta de garantía de ingresos en 2008, que conciben el derecho a los mismos como derecho subjetivo, al igual que en su día la ley de dependencia. Si el actual sistema de protección social no responde a las necesidades que plantea la ciudadanía, lo que se debe de hacer es abrir el debate y la reflexión en el Parlamento Vasco, que es donde reside la competencia de aprobar y o cambiar las leyes. No fuimos beligerantes ante la creación de estas ayudas AGI, pero ya entonces resaltábamos lo siguiente. Primero, se debería de haber analizado qué necesidades plantean las personas que están en riesgo o en situación de exclusión. Y segundo, debería haberse centrado en promover una atención global y adecuada a las necesidades que plantean dichas personas. En mi opinión, no todas las personas en situación de riesgo social son pobres, pero sí que todas las personas sin recursos económicos están en situación de exclusión social. Dar dinero y ya está podrá aliviar conciencias, pero no ayuda a las personas. De hecho, es una de las cuestiones que sale en el informe técnico foral. No se está dando procesos de integración ni de inserción, tanto por el perfil de las personas como por la falta de recursos de la Administración. En principio, las decisiones adoptadas por consejos de diputados y diputadas forales que se someterán a debate previo a aprobación de decretos son las siguientes. Fijar el 1 de julio como fecha de finalización del acceso a la AGI. Mantener el derecho a la prestación de las personas beneficiarias a 30 de junio de 2016 mientras cumplan los requisitos. Excepcionalmente, mantener el acceso para nuevas solicitudes hasta el 31 de diciembre de 2016, cuando se trate de familias con menores a su cargo que estuvieran empadronadas en Guipúzcoa a 31 de diciembre de 2015. Destinar íntegramente el importe del gasto actual correspondiente a la AGI a garantizar la atención del sistema de servicios sociales del territorio histórico de Guipúzcoa. Es importante resaltar que no se trata de dejar fuera de juego a nadie, sino todo lo contrario. En la actual situación y según informes técnicos, no se está dando una oportunidad a personas y familias que han venido a nuestro territorio porque existe una ayuda que no existe en otros sitios. Están abocados a la exclusión
y nuestra vocación siempre ha sido combatir la situación de exclusión o de riesgo de exclusión, no generar nuevas situaciones. No digo que este sea el caso, porque no lo es, pero en ocasiones tomamos decisiones con toda la buena voluntad del mundo y los efectos de las mismas no son los esperados y deseados. En estos casos lo mejor es replantearse las decisiones adoptadas. Y no olvidemos que si hablamos de recortes en esta ayuda, el primero que lo hizo fue Bildu, cuando empezó concediendo la AGI con un empadronamiento de 6 meses y al poco tiempo cambió el plazo y lo pasó a 1 año. Pero también podemos defender la postura del tercer sector, que en este caso es el siguiente. En caso de que se decidiera extinguir la AGI, caso que nos ocupa, sería importante mantener algo similar para todas aquellas personas que estén siendo objeto de una intervención social y necesiten apoyo para una progresiva autonomía. Que se haga intervención social con la población AGI y ligarla con la participación en actuaciones definidas para la mejora de las capacidades de integración, idioma, formación, etc., tratando de evitar el riesgo de cronificación y asistencialismo perpetuo, incluso intergeneracional. Cualquier cambio potencial en la prestación debería hacerse con tiempo, con buena información y habiendo previsto con agilidad otro tipo de ayudas para la población más necesitada. En relación con el proceso de evaluación que ha hecho el actual Departamento Foral, saber que es lo mismo que hizo Bildu y que las preguntas de su cuestionario fueron muy parecidas a las que se han hecho ahora, porque las hizo el mismo técnico. De hecho, el anterior diputado se comprometió con los ayuntamientos a hacer un seguimiento de la evaluación de la ayuda y de su gestión, a compartir los resultados de esta evaluación y a valorar medidas que contribuyeran a mejorar su efectividad. En resumen, defendemos la igualdad y el acceso a los derechos sociales. Si hay que revisar el sistema de protección social, que se haga en la institución competente para ello, o sea, en el Parlamento Vasco. Y lo que yo no haría en ningún caso sería seguir hablando del efecto llamada. Y como dice el profesor de Trabajo Social Félix Arrieta, es importante tomar conciencia de que hay temas que debemos abordar como país, pero que reduciéndolos a escala pequeña son como matorrales y a corto plazo no nos dejan ni ver el bosque. Vamos a votar en contra de esa moción. Eskerrik asko Consuelo, eta orain Maribel. Ni labur aritsuko naiz, saiatuko naiz. Bat egiten dugu lehenengo puntuarekin, Euskal Herria Bilduren lehenengo puntuarekin, da gizarte sozial herritar eskubidea dela, horrekin bat egiten dugu, baina oinarritzen duena ez gaude berarekin ados. Aldundiak, Gipuzkoako Foru Aldundiak estudiatu du gaia, eta ikusten da nolabait egonkortu egiten dela egoera, eta integraziorako balio izan ez duela agia da. Ez dugu esango euneko kasotan, baino ikestek eta egindako txostenek hori esaten dute. Foru Aldundiak proposatzen du plan berri bat martxan jartzea, elkarrekin deritzan plana, gizarteratzerako plan integrala deritzana, eta guk horren alde egingo dugu. Eta ez naiz gehiago luzatuko, ze Alderdi Sozialistiko Konsuelok argi azaldu du aurreko inkestak eta oraingo inkestak tekniko berdinak egin direla, eta hartu izan direla hitz bat edo beste txosten teknikoetan zeuden hitzak nolabaitxe xenofobiariko liburuzko salaketa egiteko. Eta ni honekin oso preokupatuta nago, ze behin eta berriro mahai gainean jartzen dugun denuntzia bat jakinaren gainean Foru Aldundiak ez duela inondik inola horretan gelditu nahi. Eta azkenian salaketa horrek ere bombo eta platillo ematen du, eta arazo gehiago sortzen ditu demagogia horretan erortzeak beste konpondu behar dituenak baino. Bigarrengo buelta bat, bai, Itziar, bai. Lehenengo igual talde sozialistari erantzunez, gu ados gaude erkidego osoan neurri berdinak planteatu behar dirala, baina beti ere
agiak bermatzen duen hori bermatuta, ez gutxiago bermatuta, edo gutxiago emanez. Ez dakit gogoratuko zaten agiaren alde bozkatu zenutela zuek, eta horrekin galdetu nahi nizuke, zuek esan dezuen guzti hori aztertuta egin ote zenuten 3 urtetik urtebeterako murrizpena ere. Airean uzten dut galdera. Eta, bueno, EAJ-ari erantzunez, berrez esaten dut dei efekturik ez da hola, ez dagoela daturiko egiaztatzen dunik, kontrol zorrotza badagola, diru xautzerik ez dagoela esan nahi genuke baita ere, diru xautzerik balego noski gu hori kontrolatzearen alde agertzen gehala, baina bide bat esan nahi genukena da, diru publikoan nondik norako guztia kontrolatzearen alde agertzen gehala. Goitik beraino, ze herri honetan diru xautze handienak ez daude herritarron artean, baizik eta gorago eta dena kontrolatu behar dela. Bide batez ere esan nahi genuke diru publikoa beste makroproiektu batzutara bideratzeko arazorik ez dagola, horretarako nahi adina diru badagola, dirua inbertsio handi eta kaltegarrietan, herritarren bizimodu duina bermatzera bideratutako diruen kaltetan. Lotxa ere ematen duzuek argudio bezala laguntza honek etorkinak erakartzen dituela erabiltzeak. Etorkinak gauza txarra bailiran, kaltegarriak eta arriskutsuak, batzuen nahierara erabiltzen dira etorkinak, populazioa igotzeko, guk nahi ez ditugun lanak egiteko, etor daitezela baina neurrian. Eta bitartean gurean ditugu iruzurra egiten digutenak, baina horiek ez dute kezkarik sortzen. Penagarri erutze zaigu, bai EAJ eta bai PSEek erakutsi dezuen jarrera eskuindarreta atzerakoia, alde batetik diru sarrerak bermatzeko laguntza mantendu eta hobetzearen kontra agertzen zarete, berriro ere murrizketa sozialen bidea aukeratuz eta pobrezian dauden pertsonak zigortuz. Beste alde batetik, uko egin diozu elkarbizitzaren izenean jarrera eta diskurtso xenofoboak arbuiatzeari. Baina agian hori konpontzeko nahikoa iruditzen zaizue zurrumurruen aurkako sarean sartzea. Hain justu xenofobiaren prebentzio lanak egiten dituen sarea. Non esan behar dugu guztiz ados gaudela, eta horrela eman dugu gure bozka, horrelako programekin eta sarean sartzeakin, baino mesedez eskatzen dizuegu koherenteak izan zaitezen. Eta guzti hau ez dugu guk bakarrik esaten, adierazi behar deu 2016ko maiatzaren 18ko Berria egunkarian, Jose Ignacio Guskitzak, Karitaseko eta Utsi Berrituzeko kide batzuen izenean, eta hemen dakazue artikulua irakurri nahi izan ezkero, eskutara uzeizuet. Idatzitako artikulu hontan literalki azaltzen da, eta pare bat kontu motx irakurriko ditut, gehien bat etorkin diren eta bizitzeko baliabiderik oinarrizkoenak ere falta dituzten pertsona horien drama eguneroko parrokietako Karitasen bizi dugunoi etxipena eta kezka handia ekarri digu. Eta baitare esaten dute berrikustea eta ebaluatzea beharrezkoa dela, halako laguntzak kentzea erabaki oso larria dela eta pertsona asko utziko ditula babesi gabe. Karitas bezalako elkartek bezain ondo inork ere ez dakigu benetan behar errealak noraino iris daitezken, eta mesedez eskatzen dizuegu izan zaiteztela herritarrokin arduratsuak. Ondo, ez dakit Consuelo zerbait erantzuna izango zenuken? No, solo comentar que a lo mejor la intervención ha sido tan larga que, bueno, primero he hecho una exposición de motivos y después he hecho propuestas, o sea que no pretendemos dejar a nadie en la miseria. También he hecho propuestas, lo que pasa es que a lo mejor no las has escuchado. Vale, Maribel. Bueno, nik bakarrik, gaur debate hau ona trasladatzea tokatzen dela, baina guk ez dugu hizkuntza xenofoborik erabili, eta eskatuko nuke horren baitan, behintzat hemen gaur esan ez direnak ez esatea ez, badiru deklazio bat egiten bara ezuk esan dezazunaren baitan, horrela gelatu dela, eta inundik inora
ez dugu horrelakorik esan, eta etorkinak zu debate honetara inkorporatu dituzu. Eta etorkineren buruzko katalogazioa debate honetan zuk egin dezu, nik ez dut horrelakorik egin. Kulturanistasuna eta etorkinen kontra nik ez dukat, ezer? Ezer? Horrela konsideratzen naizelako lehenik eta behin. Beraz, esan nahi zutena nik horretan ez naiz hartuko. Beraz, ez jarri nire hitzetan nik esan ez ditudanak. Gainez, benetan, asuntonekin nahiko preokupatuak gaude Euskal Herria Bilduk asuntonekin egiten duen bandera. Oso preokupatzekoa da. Bueno, nik uste esan dako esan ditugula bozkatu ingo dugula. Oskara zuen badago. Bi borron den ditugu, osake bozkatu. Bozkatu. Gero eratzen gudu, elkarren artean. Beraz, proposamena 9 puntu hau EH Bilduk aurkeztutako mozioa diru sarrerak bermatzeko errentari buruzkoa, aldeko bozkak, ezezkoak, 9 eta 4 ez da onartu gelditzen, eta pasako inateke esan dugun bezala 9.4 bertan bera gelditu da, orduan 9.5 gaurko azkeneko mozioa Euskal Herria Bilduk Zubietako Erraustegiri buruz aurkeztutako mozioa, eta bertan ere sartuta dago era berean Usurbil alkatea den Xabier Arregik egindako eskari batena. Mikel, mesedez. Bueno, inongo esplikazio eta sartu gabe mozioa irakurreko de zuzenean, eta, gero debatean sartuko ira ondorenean. Urte askotan, tirabaira politikoen ondoren, badirudi berriz ere martxan jarri nahi dutela Zubietako errausto plantaren proiektua. Behintzat, alagindu dute Gipuzkoako Foru Aldundiko arduradun berriek. Gure ustez, honelako asmoa ez dator bat Europako legebiltzarrean 2015ko uztailaren 9an Euskal Alderdi Jeltzalea, Alderdi Sozialista, PP, IU, Bildu, Podemosen botoekin onartu zen erresoluzioarekin. Bertan, beste pustu askoren artean zera esaten du. 35. artikulua, beranduenez 2020an materia organikoa banatuta biltzeko obligazioa. 2020an, hondakin birzikla ezinetara eta bide biodegradagarri ez direnetara mugatzea errausketa. Zabortegietan isurtzen den hondakin kopurua progresiboki eta derrigorrez murriztea. Hondakinak zabortegian isurtzeari eta errausketari tasak ezartzea. Kontuan izanik, zati birzikla ezina, errefusia bezala ezagutzen duguna, 10% ez dela heltzen, Gipuzkoan 2014an guztira 300.000 tona hondakin sortun badira, erraustegira joan daitezkenak 30 baino gutxiago izango dira 2020an. Hondakin hauentzako eraiki behar alda ez dira 260, baizikan 200.000 tona erre dezaken planta. Hau da, bilabe 100.000 tona erreko dituena. Jadanik, Europako leku ezberdinetan erregaia falta zaien erraustegiak elikatzeko Suedian, Alemanian, Dinamarka, Holanda, Mallorcan, zaborraren importazio-esportazioa ohikoak bihurtzen ari dira. Jakinik, konpetentziak gero eta handiagoa izango dela. Gipuzkoak ere zabor importazioa merkatu horretan sartzeko asmo aldu. Urrietan, berehala neurri eraginkorrak hartzen hastea eskatzen dugu. 2012ko osoko bilkoran onartutako neurriak betetzera bidean. Honela, 2020a baino lehen hondakin guztia gaika bildu ahal izan ditzagun eta Europako legebiltzarrak eskatzen duena bete dezagun. Energia berreskuratzeko egiten den errausketa eraginkortasun urriko tratamentua da. Lehengaien eta energiaren xautzailea ingurumenean berez ez dauden produktu toxikoa sortzen dituena. Birziklapena sustatzearen aurkakoa, jasangarritasunaren aurkakoa eta lanposturik sortzen ez duena. Errauts eta zepa toxikoak sortu eta ura kutsatzeaz gain erraustegiek ikatzezko neutral termikoen aldean berotegi efektua sortzen duen gas kantitate bikoitza sortzen dute, kilowattio ordu bakoitzeko.
Bere eraginkortasun energetiko ahularen ondorioz, hondakin pisu eta volumen handia erretzera behartuta daude energia unitatea sortzeko. Gaur egun, Gipuzkoarentzat nahi dugun eredu jasangarria osatzeko, hainbat konpostatze planta berri eta inerte hondakindegi bat edo bi beharko genituzke. Gainera, kezkatuta gaude, osasunarengan duen eraginarekin. 5 kilometroko arrisku zirkuloaren barnean kokatzen baita Urnieta. Izan ere, Europan dozenaka azterketa epidemiologikoek frogatu dute errauste planta batetik gertu biziren herritarrek aukera gehiago dutela minbizia, leuzemia, malformazio genetikoak, ernalketa sistemaren mutazioak eta bestelako gaitz asko pairatzeko. Erraustegiak diosina sortzaile handia dira eta osasunerako mundu erakundeak berak minbizia eragiletzat jo ditu diosinak. Partikula horiek elikai katearen bidez gure gorputzea sartu eta metatzen joaten dira, desagertzeko aukerari gabe. Frantziako medikuen plataforma nazionalak osasun erakunde nagusiak bertan biltzen dira, gobernuari errauste planten gainezko atzerapen bat eskatzen dio 2007an. Dominique Belpon minbizietan aditua den kantzerologo frantses ezagunak, errauste plantaren aldeko apustua egiteari minbiziarekin bizitzeko arriskua onartzela dela dio. Guk ez dugu alakori nahi, ez guretzat ez da gure seme alabentzat ere. Ez hemen ez inon. Horregatik eskatzen diogu Aldundiari eta gai honetan zeresan handia duten mankomunitatei eta Gipuzkoako hondakin partzuergoari bazter dezatela Zubietako errosteko plantaren proiektua eta aintzat arte dezatela Urnietaron iritzia. Horregatik, guztiagatik, Urnietako udalbatzak ondorengo onartzen du. Zubietako errosketa plantaren aurkotasuna agertzen du. Bi Urnietako udalbatzak ardezan behingoz 2008ko ohiko bilkuran adostutako hondakinen murrizketa da biziklatzearen inguruan hartutako erabakiak. Gipuzkoako Foru Aldundiari, Gipuzkoako hondakin partzuergoari eta mankomunitateei Zubietako errauskailu proiektua bertan behera utzita, lortu beharreko hondakin sorkuntza murrizte eta birziklate tasak lortzeko eta zero zaborreko ekonomia zirkularreko eredu baterantz aurrera egiteko. Gaikako bilketa arloan eta hondakin kudeaketaren orokorrean beharrezkoa diren neurriak lehenbailen ardizatela eskatzen du. Laugarren puntua, hondakin kudeaketa egokiarako beharrezko diren konpostatze planta eta inerten hondakindegiak eraikitzeko kokapen egokienak aztertze eskatzen diogu Gipuzkoako Foru Aldundiari. Beti ere ingurumen eta baldintza logistikoa kontuan izanik. Foru Aldundiari gardentasuna eta elkarlana sustatuz aurreko puntua azterketaren emaitza teknikoak emateari batera dagokion udalekin elkarrezketa eta negoziozo prozesua irigitzea eskatzen diogu. Gipuzkoako edozein udalerritan hondakinen erraustegiak kokatzearen aurkako jarrera argia agertzen eskatzen dugu. 2003an Urnietako udalak osoko bilkura batean onartu zuen bezala. Guretzako nahi ez duguna, ez dugu beste inorentzako nahi. Eskerrik asko, Mikel. Consuelo. Gracias. Bueno, vamos a dar nuestro argumento. Voy a empezar diciendo que con el punto número 2 que acabas de leer estamos de acuerdo. Que por una vez por todas este ayuntamiento cumpla con los objetivos de gestión de las basuras acordadas en pleno en 2012. Porque en eso sí estamos de acuerdo. El Parlamento Europeo aprobó el pasado 9 de julio de 2015 una importante resolución denominada El uso eficiente de los recursos, avanzar hacia una economía circular. En el plano de las medidas concretas, en el punto 35, la citada resolución dice: el Parlamento Europeo insta a la Comisión Europea a que presente su anunciada propuesta de revisión de la legislación en materia de residuos, a más tardar a finales de 2015, aplicando diligentemente la jerarquía de residuos y que incluía entre ellos los puntos siguientes. Limitación de la incineración con o sin recuperación de energía estrictamente a los residuos no reciclables y no biodegradables para 2020. Reducción obligatoria y progresiva del vertido de residuos respetando los requisitos de reciclado en 3 etapas, 2020, 2025 y 2030, hasta desembocar en la prohibición total del depósito en vertederos, excepto para algunos residuos peligrosos y para aquellos desechos residuales cuyo depósito en vertederos sea la mejor opción desde el punto de vista ambiental.
En lo que se refiere a Guipúzcoa, en general, el 17 de diciembre de 2002, la Diputación Foral de Guipúzcoa aprobó el Plan Integral de Gestión de Residuos Urbanos de Guipúzcoa y 5 años después, tras recopilar y analizar los datos e incorporar las nuevas normativas y estrategias relativas a la prevención y gestión de residuos, las Juntas Generales de Guipúzcoa promulgaron la norma foral 7/2008 de 23 de diciembre, por lo que se aprueba el documento de progreso 2008-2016 del Plan Integral de Gestión de Residuos Urbanos de Guipúzcoa 2002-2016. De esta forma, el Plan Integral de Gestión de Residuos pasó a ostentar el mayor de los rangos normativos existentes en las instituciones guipuzcoanas, el de norma foral. Pero a pesar de ello, el Gobierno foral en minoría, constituido tras las elecciones forales de mayo de 2011, de forma unilateral y antidemocrática, paralizó no solo el desarrollo de la citada norma foral, sino que rompió el consenso básico alcanzado entre las instituciones forales y municipales de Guipúzcoa. Así, un objetivo elemental del citado plan de residuos era terminar con el tradicional sistema de vertederos, que tanto daño hacen a los ecosistemas guipuzcoanos y tanto peligro producen sobre la población y también sobre la fauna y la flora del territorio. La consecuencia inmediata de la paralización del plan de residuos es que en la actualidad más de 210.000 toneladas de residuos urbanos y asimilados, incluyendo los lodos de depuradoras que están siendo gestionados en otras comunidades, acaban en vertederos. 180.500 en vertederos públicos y el resto en vertederos privados, tanto en Guipúzcoa como de otros territorios, en una muestra de insolidaridad territorial de la que no pueden ser partícipes ni este ayuntamiento ni la ciudadanía. Esto significa que mientras en la Unión Europea el 31% en el año 2013 de los residuos se depositan en vertederos, en Guipúzcoa este porcentaje se duplica hasta alcanzar el 56,6% en el año 2014. Pero el dato se vuelve escandaloso si comparamos nuestro 56,6% de residuos depositados en vertedero con el 4% de media en países como Alemania, Austria o Holanda, entre otros. En este sentido, resulta conveniente citar las palabras del asesor científico del Grupo Parlamentario de los Verdes en Alemania, en la conferencia pronunciada en el Congreso Nacional de Medio Ambiente, que analiza de forma pormenorizada las alternativas existentes para la gestión de los residuos, contemplando, entre otras, el vertedero, la pirólisis, el tratamiento mecánico biológico y la incineración. Respecto al vertedero convencional, al que calificó como caja negra, enumeró una serie de problemas irreparables de carácter ambiental, tales como la generación de metano y otros componentes nocivos, así como la contaminación de acuíferos subterráneos y la necesidad de una vigilancia intensiva durante generaciones. Respecto a otras alternativas, el tratamiento biológico mecánico reside en el escaso mercado para el producto obtenido, el compost, siendo necesario el depósito en un vertedero para la fracción rechazo, una tecnología que a su parecer podría visualizarse como una solución intermedia. En relación a la incineración, confirmó que se trata de un sistema probado y contrastado durante muchos años, enfatizando su bajísimo impacto ambiental, cuando se utilizan instalaciones con la mejor tecnología disponible. Expuso que la recuperación de electricidad y calor, así como las bajas emisiones, constituyen unos importantes beneficios a tener en cuenta. Concluía el doctor Welching que en este escenario y tras numerosos estudios e investigaciones, la incineración con recuperación de energía es una forma de valorización que se integra en la jerarquía de gestión de residuos, que establece el marco normativo europeo y que comienza por la prevención, seguido por la preparación para la reutilización, el reciclado y otro tipo de valorización.
como es el caso de la energética, y la eliminación a través de vertido, la opción menos deseable. Solo así, dice, la Unión Europea se podrá garantizar una gestión sostenible que tenga en cuenta la vertiente ambiental, económica y social. La Diputación Foral de Guipúzcoa ha suscrito el 22 de abril un acuerdo con el Instituto de Investigación Sanitaria Biodonostia para desarrollar un programa de asesoramiento especializado de naturaleza epidemiológica relativas a la planta de valorización de Zubieta, con el fin de tener estudios específicos propios y de máximo nivel científico. Hasta la fecha, los únicos estudios epidemiológicos serios existentes han sido realizados por el Departamento de Medicina Preventiva y Salud Pública de la UPV en febrero de 2011 sobre la incidencia que la planta de Zabalgarbi pueda tener en el entorno y en las personas, y por Osakidetza en 2004. Ambos confirman que no hay evidencia científica que haga suponer que la incineradora tenga efectos sobre la salud de la población. Creemos que es hora de basarse en los cientos de estudios técnicos realizados desde hace muchos años, tanto en Euskadi como en toda Europa, y de abandonar la manipulación y las falsedades sobre la infraestructura de Zubieta. Por eso, los socialistas creemos que nuestro ayuntamiento debe declararse como una institución comprometida y activa que contribuya con su actuación a la eliminación de los vertederos de residuos urbanos antes de 2020. Nuestro ayuntamiento debe cumplir, hacer cumplir y exigir a todas las instituciones de Guipúzcoa el cumplimiento estricto de la jerarquía de residuos europeos cuya etapas son prevención, reutilización, reciclaje y en la última instancia tratamiento de la fracción resto con aprovechamiento energético. Nuestro ayuntamiento debe asumir como propios los objetivos de las instituciones europeas en materia de residuos y su tratamiento y contribuir con su actuación al cumplimiento del Plan Integral de Residuos de Guipúzcoa. Y por último, nuestro ayuntamiento debe de hacer de la sostenibilidad una seña de identidad de nuestro municipio y colaborar a que lo sea también de Guipúzcoa. En este objetivo se deben de implicar la ciudadanía, las instituciones, el tejido económico y empresarial, y también debe exigirse la incorporación de la tecnología y las técnicas más exigentes en materia medioambiental. Nada más. Eskerrik asko, Consuelo. Bueno, egia esan da urte asko amakizkigu, guztet gehiegi, eta hori guztiok aitortzen dugu lurralde honetan zaborren inguruan hitz egiten. Eta horren inguruan aukera desente daukagu argumentario luzea preparatzeko eta luze bat ere preparatuta badaukagu. Ez dakit japena merezidun zen ja gauza desente entzun dira eta badakit bigarren itzuli batetan ere gauza gehiago entzuteko aukera izango dugula. Orduan, nik bakarrikan aipatu gauza batzuk. Gipuzkoan ez da berria, Gipuzkoarrok sortzen ditugun zaborraren inguruan, azken tratamenduari begira, lurraldean dauden alderdi desberdinek dauzkagun iritzi kontrajarriak. Izan dira eta izango dira. Hortikan aurrera, kanpora begiratzeko aukerak egon daitezke, aipatzen da datu batzuk, Europar Batasunak hartzen dituen direktibak, direktrizak, proposamenak, proposamen horietan guztietan azkeneko proposamen bezala agertzen da zabortegia mantentzea, hori nik uste guztio badakigula, eta azkenekoz 2011-2015 bitartean Gipuzkoako lurraldean buru izandako alderdiak Euskal Herria Bilduk azken egindako proposamena oker ez palimanago Osinbeltzen zestoan zabortegi handi bat sartzerena zen. Nik usteet hori garbi dagola Europak ezartzen duen azkeneko bide azkeneko lerroa dela. Europan 1980, 2016 bitartean azken 26 urte hauetan teknikoki, teknologikoki errauskailuek izan dituzten edo jasaten ari diren segurtasun neurriak
milesima batetara murriztu dute zerura bidaltzen den diosina kopurua. Diosinak ados gaude guztiok, diosinak jarra dira, kantzerigeno dira, kantzera sortzen dute, baina diosina sortzeko garaian, errauskailu baten aurretikan ikaragarrizko gauza pila daude, trafikotik hasita etxeetako kalefakzioa, egiten diren kremazioak, zentral elektrikoak, horiek guztiek ikaragarrizko aldearekin diosina asko zere gehiago emititzen eta botatzen dute zerura. Hori ikerketa Alemanian egindako ikerketa bada, eta Alemanian berdeak aipatu du, Konsuelok, baina berdeaz gain Greenpeace dabil baitere, nolabait ere Alemaniako politika horren atzean. Hori garbi gelditzen da. Badakigu guztio baitere egoera honetara nola iritsi garen eta kanpora joan ordez lurraldean zentratuz. Gipuzkoako egoera azken urteetan ez da hobera jun, denbora aurrera doa, ohandikan ere zabortona pila bat sortzen ditugu, eta San Marcos itxi zenetikan 3 zabortegi geneuzkan, gaur egun 3 zabortegi horiek arrazoi batengatikan edo bestengatikan bai lapatx, bai urteta eta bai sasieta bukatu egintzezkigu. Gipuzkoan sortzen dugun zaborari, jadanikan irten bide batekin berandu joan gara. A edo B ez dago erantzunik eta berandu joan gara. Horrek inguru giro mailan, ingurumen mailan sortzen dituen kalte nabarmenekin. Zaborra badakigu, eta ez bakarrikan zaborran aurretikan, organikoa bere ere hemen tratatzeko plantarik ez, eta Nafarroara ere bidaltzeko derrigortasuna izan baitugu. Beraz, hainbat gauza bigarrengo txanda baterako utziko ditut, baino txertatuko dut Usurbilgo alkatearen eskaera edo proposamena. Usurbilgo udalak bere garaian 2016ko okerrezpalimanago maiatzaren 2an bideratzen digu idatzia, imaginatzet apirila bukaeran edo izandako pleno batetan, hainbat erabaki hartu zituztela, eta erabaki horietako bazan Gipuzkoako udaletxe guztietara gutun bat eskaera bat bideratzea, eta eskaera horretan halakoa esaten da. Alderdien arteko eztabaida eta logiken gainetik, karguak ematen digun konplizitateaz, Zubietako erraustegiren gaia zure herriko udalbatzarrera eramatea. Hori da bere eskakizuna, gustatuko litzaioke, Xabier Arregiri, itxikeria politikori gabe, eta herritarren ongizatea oinarritzat hartuz, gai honi buruzko eztabaida parametro etiko eta demokratikoetan ematea. Eta ongi baderitzozu, zure herriko udalbatzarrak hartzen duen erabakiaren berri ematere eskertuko nizuke. Nik hau kontutan hartuta, gaur bozeramainen batzarren esan bezala, EH Bilduk aurkeztutako erraustegiren inguruko planteamendua jadanikan hartuko genuke, udalbatzak hartzen du posizionamenduarekin, bakoitzak hartzen duen eta dauzkan ematen duen botoarekin, eta hori izango da nolabait ere Usurbilgo alkateri ere bideratuko zaiona erantzun moduan. Hori da nire aurreneko interbentzioa. Eta imaginatzen dut desioatzen zaudela hitz Mikel, beraz, aurrera. Bueno, banaka ingo dugu. Nik egi esan inkoherentzi bat ikusten dut, eta alderdi sozialista, aurren alderdi sozialista erantzungo dio, eta Euskal Alderdi Jeltzaleari, inkoherentzi bat ikusten dut nik, alderdi sozialistak 2003 ezkeoztikan udaletxe honetan da inguruko udaletxeetan izan duen jarrerarekin. Hau da, Urnietan erraustegirik ez, Lasarten erraustegirik ez, Errenterin errausketerik ez, Txingudin ez da ere, Astigarraga, Aritzeta, Hernani eta Usurbilen alderdi sozialistak ere errausketegiaren aurka botatu. Udaletxe horietan guzietan botatu du alderdi sozialistak eta Donostikoan ere epoka batean bai. Beraz, lehenengo inkoherentzi grabea. Hau da, gure herrian ez, baina ondokoan bai. Sí, pero no en mi jardín. Hau da, gurean ez, ondoan. Lehenengo inkoherentzia. Bigarrena. Europako, hor esan deun, 30. artikulu horrena. Zuek uste duzue, Gipuzkoan sortzen dan zaborrarekin, behar bezalako birziklapena egiten balin bada,
azkenean gelditze zaizkigu 30.000 tona hondakin. 30.000. Behar bezala, birziklatzen lana egiten balin bada. Ez dago errausgailurik Europa guztien 30.000 tonakin funtzionatzen duenik. Ikusi ditugu, 400.000 tonelada erretzeko errausgailuekin, hondakinik ez da orain kanpotiken ekarri behar ditugunak. Eta gaurko unean, Alemaniako errausgailu erdiek hondakinak importatu behar ditu, Italietik da beste hainbat ogitatik funtzionatuko balin badute. Eta estaduan ere, badauzkago ejemplo horiek, Mallorcako esate baterako. Barkutan, hondakinak ekarri behar, errausgailua funtzionatuko balin badu. Beraz, horiek dira datuak. Esaten dugu, gaurko uneko errausgailuak ziurtatzen digutela osasun maila hori ez kaltetua izatea. Eta hori izenak esaten du, errausgailuaren fabrikanteak. Tabako saltzaileak eta tabako enpresak, orain dela 50 dute eta 60 urte, periodiketan anuntziatzen zituzen, medikuen txostenak esan ez kalterik etzuela tabakoak. Orain dela 100 urte hasi ziren medikuak esaten amiantoak gaitza sortzen zuela. Eta ukatu iten ziren hoiet danak. Nik entzun dio tekniko bati, eta gaurko egunean berriro ere prognosia egitea agindu zaion tekniko horik, aldi berean, gaurko egunekoare ere berari proposatu zaiuta. Esaten, errausgailu zarrak kontaminatu iten zutela, baina berriak ez. Oaindikan, egia esan, Xabier Garmendik ez du irakurri, Instituto Carlos Hirugarrenak egindako txostena. Eta instituto horrek egin du, estaduan dagoen instituto zientifikorik importanteena. Eta esaten duena da, orain dela 2014ko informea dago. 2014ko informea, ez nahiz, orain dela 20 urteko, 30 urtekoa, 2014koa da. Nun esaten duen, errausgailuen inguruetan, minbizia sortzeko arriskuak areagotu egiten dirala, beste edozein tokitan baino. Nik gizon horri berari, entzun diot hori esanez, eta persona batek galdetzen berari, zu noiztik konsideratzen duzu errausgailu berria dela, modernoak, eta beha esatu 2003an. Ba, hoiek, informe hoiek, 2014ko informe horiek dira, geroztika montatutako errausgailuarekin egindako informeak. Beraz, kalterik ez dutela ez da egia. Eta nik goendikan ez dut ikusi, inongo medikuri debate publiko batean hori esaten. Inongorik generez. Jarri medikuak debate horretan. Aber nun dauden, hori firmatuko dutenak. Denborak erakusten du, prebentzioa egitea bentaja badala. Gero beste gai bat, bertederoena. Eta honetaz, Euskal Alderdi Jeltzaleari ere entzunei nioke. Bertaderoak isten, inor bultza olin badu bertaderoak istea, orain arte ezautu ditugun bertaderoak, Bilduk bultzatu zituen horien itxierak. Baina egia da beste gauza bat, gu beste modu bateko bertaderoak egiten, hau da, hondakinak aurrena inertizatu egin behar dira bertaderoa erama baino lehenago. Ez orain egiten dana kamioia bolkatu takitxo. Claro, gu ere bertadero horren aurka gaude, eta Europare bai. Baina Europak ahalbideratzen ditu aurre tratamentua egin da damazkien hondakinak bertaderoa eramatea. Eta hori ahalbideratzen du Europako edozein direktibak. Onartzen ez duena da, bertidua masan egitea, oain arte egin da bezala, eta justu horren kontrakoa apustu egin dugu. Beste gai bat, Biodonostiari eman dio azterketa egiteko, ni zertarako azterketak alte egin da gero. Eta zuk atxatu dezunean, Euskal Herriko Unibertsitatean azterketa, bai baina bukatu egin behartzen duen. Hor esan dituzun hori, bukatu egin behartzen duen bukaera arte. Porque bukaeran esaten duena da, oraindik ez daukagu denborarik datu horiek behar bezala kontrastatzeko. Hori esaten du informe hori berak, eta hori isildu egin dezu. Informe hori berak, Euskal Herriko Unibertsitatean informeak esaten du hori. Hau da, azkenean bukatzen du esanez, baina oraindik ez daukagu denborarik horren ondorena neurtzeko. Zenegatik, edozein horrelako
instalazioek urtea behar dituztelako kalte hori neurtu alizateko. Beste gainontzeko guzietan nik atxatu dituten tabakoa edo amiantoa edo ez dakitzenen kalteak neurtzeko denbora behar diran bezala. Inor ez da kutsatzen egun batean ziarro bat erredu delako, baina hainbeste urtetan 4 pakete ziarro erretzen ari dan garaian kalte egingo dio, ziur gainez. Hau da, hori da kuestioa. Orduan, hori ikusita, horrek suposatzen du prebentzio, hau da, nola bat ezateko aurre prebentzio bat martxan jarri behar dela, edozein gai martxan jarri baino lehenago. Osinbeltzeko, eta Euskal Alderdi Jeltzaleari erantzunez, Osinbeltzeko proposamena, ezan vertedero bat, ezan ez San eta ez besterik. Hau da, zan, MT batean, planta batean pasa ondakinak, eta han birziklatzeko prozesuan sartu ezin daizkien ondakinak egiten ziren tratamentu prebio bat ematen zitzaion, biosekadoen bitartez edo hori aztertzen ari zen, han depositua egin baino lehenago. Hau da, ez da, hau sobratzen zaigut eraman egiten du, ez? Zan, aurretik tratamentu egin, eta gero depositatzen zan hori. Eta vertedero horiek Europan autorizatuta daude. Eta bioidi galdera berdina. Eta errausgailutik aterako ondakinen noa eraman behar dituzu, ez eta iguain arteko proiektotan ez da saltzen noa eraman behar dituren. Ez da saltzen, eta hori bai dirala arriskutsuak. Hori bai dirala arriskutsuak, eta hori mundu guziak rekonozitutakoak. Eta orain dikan, proiektu horretan ez da saltzen noa eraman behar dituzen gai horiek. Osea, beste gainetza egiten dugu, baina hori ez. Gero, atxatu ezun, alegia, Europan, bueno, hau Alderdi Sozialista esan du, 4% vertederora juten dala, egia da. Claro, erraustegoitikan pasatze balin bada beste gainentzean, 4% eramaten da. 4% berak sortzen du hori baino gehiago. Errausgailua bera sortzen du hori baino gehiago. Beraz, 4% imposible. Vertederoa juten dira, hori baina askoze gehiago. Zatek, errausgailua beran ondakina dira hori baino gehiago. Hori kontrasatutako gai bada. Esaten zuen Greenpeace eta Alemanikoak barkatu. Honea ekarri zuen, diputazioa ekarri zuen Greenpeaceko partaide izan dutakoa desautorizatu izan duzan Alemaniko Greenpeaceetik. Eta idatzia dauzkagu, nahi badezu, ekarriko izkitzu biztan. Nun, tipo hori ekarri izan honea paseatu zen Gipuzkoan bezala esanez, Greenpeaceko partaide zela eta errausgailuaren aldeko apustu egiten zuela, eta Alemaniako Greenpeaceek eta berdeak desautorizatu intzuten tipoa, hori esaten zuelako eta publiko egin zuelako. Beste gauz bat, momentu honetan, esaten da, alegia, kanpora eraman behar ditula ondakinak, bai? Baina sasietako ampliazioa onartu izan balitz, sasietan kokatuko zen. Eta orain, esaten da, epelen iriki behar dara beste ondakindegi bat. Eta zenegatik etzan irikiz mantendu sasietakoa? Sasietan lekua bat zeon, Orain diken, beste 140 sartzeko gaineko kapazitatea zeukan orain diken sasietak. Beraz, zenegatik etzan lekua sartu. Nik egia esan, azterketa egiten dutunean, enaiz hasiko orain kontatzen, larun batean 8 Oronako zentroan, Zesiteko Fernando Navascuesek kontatu ziuna. Nun, hemengo medikoek egindako azterketak txiki uzten zituen berak, ondakinak eta horren ondorenak dituen, osea, horrek sortzen dituen, ondakin horiek sortzen dituzten, ze eragin duen gizartearen barruan atxatzeko. Eta, de hecho, hemengo mediku taldeak eskatu zizkion informe guztiak, Zesiteko, Centro de Superior de Investigaciones Científicako Fernando Navascuesi eskatu zizkion txosten horiek guztiak, beraiek orain arte dauzkatenan are gehiago eskuera izateko. Eta aldi berean, Oronan bertan entzun genuen, nun Madriko Valdemin Gomezeko errausgailuari 36 personak denuntzia sartu dioten juzgaduan berai sortutako kalteak eragindako jendeak. Eta izan genuen, Clara Peralesen aurkezpena izan du genuen justu. Bera sartu dio Valdemin Gomezeko errausgailuari, hainbate aldiz irikita itxigindan errausgailuari, sartu dio denuntzia, berak sufritzen duen, pairatzen duen kanzerraren inguruan ez bera bakarrik. Dira beste 4 persona, nun denuntzioiek juzgaduak onartu dituen behingoz, eta lehenengo aldiz. Ikusiko dut nun bukatzen da.
Eskerrik asko, Mikel. Consuelo, ez dakit zerbait esan nahi duzun? No, solo simplemente decirte que no voy a entrar en debate con esto porque, bueno, pues tú tienes tu argumentación, nosotros tenemos la nuestra y esto, como bien ha dicho Mikel, llevamos muchísimos años con este tema, tendríamos para muchísimos debates. Te recuerdo la fecha. Tenemos con este tema no para un día, sino para muchos. Entonces sí que podíamos seguir debatiéndolo, pero en este momento no voy a comentar nada más. Bai, erreferentzi moduan da hori guztia hainbat datu. Lehenik eta behin esan izu inkoherentzia batzu dauzkagula, nik ez dakit inkoherentzia horiek ere zuk beze horrek esandako adierazpenetan ere aplikatzeko gai izan zeintezken edo ez. Segun eta zein txosten erreferentzi bezala hartzen da, txosten horiei nolabait ere urte batzuk ez dituztela edo nahi urte ez ditugula izan jakiteko ikerketa kontrastetzeko modua diren edo ez, aldiz nolabait ere bai Carlos Hirugarrenak egindako ikerketak, bai Fernando Navasko eseketori guztiak, edo bai Baldemingo Mestek eta horien guztien indakoetan, hori kredibilea oso eman martzaile. Horietan ez da pasatzen, hortina ez da pasatzen urteak, zema dira, 22 urte. Europan, Mikel, mesedez? Hori da, Europan, 25 urtetikan gora, damakizkite baita ere horrozkailuek, eta Europan ere txostenek ere badaude. Eta txosten horien arabera ere, evidentemente, Italian, adibidez, Italian badaude zona batzuk, errausketetikan gertu, eta evidentemente, bertako populazioaren 8,6ko datuak erreala daude, minbizia jasaten dutenak. Baina 40 kilometro dauden herrietan, indizea 8,4koa da. 8,4koa. Diferentziarik apenas ez dago. Erraustegi egon edo ez egon. Ez dago. Ez dago. Gehiago da, 8,6. Baina ez nola bat ere, bildurra egiteko moduko datuak. Hori lehenik eta behin. 30.000 tona urteko aipatzen da, izango direla GHK-an berriz ez dira datu horiek aipatzen, eta 10% datu hori berziklapen guztia egingo lez hori guztia 10% murriztuko litzatekeela gaur egun Gipuzkoan sortzen ditugun 3.000 tona horiek ez dira sinesgarriak. Ez dira sinesgarriak. Ez dira sinesgarriak eta ez dira nolabait ere gura aldetik amitzat ez daukate kredibilitaterik. Inertizatzeko plantatzen dituzute eta froga daude Katalunian adibidez, zer nolako arazo ematen dituzen baita ere inertizatzen diren hainbat plantek. Hori ere, garbi, uzet kontutan hartu barko liatekela. Greenpeacearen kasuan, nik inolako aipamenik ez egin Greenpeaceko arduradun hori honea bisitan etorri zenik. Nik dauzkaten erreferentziak dira, Munitxeko erraustegira egindako bisita batetan, Greenpeaceko txapa zauzkaten personak ari zirela bisita gidatzen. Munitxeko erraustegira egindako bisitan. Ez honea etorretako amiztek eta Munitxeko erraustegira egindako bisitan. Osea, eta hortikan aurrera, Fernando Navaskuesek, Baldomingo Mezek eta hori guztia, pues evidentemente ipatzen da, Italeko kasuri hor dago, osea, erraustegitikan gertu dauden personek minbizia jasateko aukera badaude. Baino ez nolabait ere erraustegiaren gatikan. Esan dugu, dioxinak kantzerigenoa dira, bai, baina ipatu da, askoz ere kalte gehiago egiten direla eta askoz ere dioxina gehiago botatzen direla zerura, beste hainbat gauzen gatik, ez errauskailuan gatik. Hori ere garbi gelditu behar da. Eta azkenean egiten diren akusazioekin, edo egiten diren adierazpenekin jokatzen dugu pertsonen osasunarekin. Eta nik bintzat guztionekin, gustatuko litzateke bukatzea, bai herritarrak eta bai urnitarrei nolabait ere lasaitzeko mezu bat adieraziz. Gu guztiok hemen gauden, ja guztiok, dauzkagu seme-alaba, dauzkagu umea, dauzkagu, eta evidentemente guk geok ere ez dugu ezer egin nahi nolabait ere, horiek arriskoan jarriko lituzkeenik. Eta momentu honetan ikusten dugu errauskailuak dauzkaten segurtasun neurriak kontutan izan da, ez dutela beste hainbat gauza, baina asko ere gutxiago suposatzen dutela. Hemen gertu dauzkagun enpresa asko eta askok, eta horien kontra inork ez du inolako neurririk hartzen, askok eta askok
Hori da. Printzipioz, kalteak eragiten dituzte. Apustu ingo nuke, ez dakit urnietan bat ematen egongo litzateken. Horien kontra ez da neurririk hartzen. Ez dakit, nik usteet gauza guztiek, informazio guztiek eman behar direla, baina herritarrak lasaitu egin behar direla, mezu honekin. Nik hori batuko nuke. Oseak, eta bi itzuli hauekin eta gero nik uste bakoitzaren jarrerak nahiko garbi gelditu direla, eta hoben izango da bozkatzea EH Bilduk aurkezutako mozioa. Orain esan duzun zerbait. Mikel, normalean bi buelta egiten ditugu. Eta 9.5 izango da EH Bilduk Zubietako erraustegiri buruz aurkezutako mozioa eta Usurbilgo alkateak egindako eskaria. Esan dugun bezala, hartzen dugun posizionamendua eta alderdi bakoitzak adierazten duen botoaren zentzua izango da Usurbilko udaletxeko alkateri bideratuko zaiona. Beraz, EH Bilduk Zubietako erraustegiri buruz aurkezteko mozioaren aldeko bozkak, ezezkoak, momentuz, 10. puntuan galdera eskaerak, ez dakit Mikel edo Konsuelo, barkatu Itziar eta Konsuelo zerbait egokagun, nik uste eta gortu gehala, ezta? Bueno, pues, eskerrik asko. Amaitutzat ematen dugu udalaren ohiko osoko bilkura. Eskerrik asko guztioi.